Neskak topera daude olaia. Alase da, Euskal surfaren osasuna euren surfinan ikus dezakegu. Euren surfinean jarrera ere izugarri ona ari da izaten, eta hori nabaritzen ari da bebai azkenengo emaitzetan. Bai, mundu mailan erreferente asko ditugu, Arian Ochoa, Nadia Erostarbe, Arasi Sánchez eta Leti Canales hemen egondakoak bebai, baina gaurkoan emakume gazteak ekarri ditugu. Zeintzuk? Eurak Zumaiakoak dira, 16 eta 18 urte dituzte okerrez banaiz, eta zuk aurkeztuko? Bai, guazen gozatzera Leidei podcast honetan, atal berri bat, Janire eta Anete González Etxabarrirekin. Nik Euskal surfaren osasuna oso ondo ikusten dut. Mediku asko esan ziaten ezin nuela bueltatu surf egiteraz. Bizipen horiek, olatua aurkitu, ez aurkitu edo ona esan edo ez. Azkenean bizipen horiek dira nire ustez garrantzitsuenak. Jalibara heltzea eta de repente 2 metro terdi 3, izan zen itxela, ni venga, uretara. 10 segunduko revoltoi bat, dek asko. Leide, barealdian, Olaia Elorriaga eta Ander López Lerenak sortzen duten kresaldozia. Janire, Anete, eskerrik asko etortzeagatik, zemu zarete? Ondo. Txidean bueltan, justo pare bat egon buelta guinean, da oso guztu hemen oteagatik. Ondo. Eskolan atope, da ondo pozik. Eskolan eta txapelketan ere. Txapelketetan, bai. Lehen da bizi, bai. Sorionak, Anete. Eskerrik asko. Marruekosen Morokon irabazi dozulako urteko lehen juniorra. Nola sentitzen zara? Oso pozik, gaina ja nire kuartozetan galdu gintzun. Orduan pixka presio guztian ere najuntzan, baina, pozik eta hori. Anete junior zirkuitoko lehenengo probako lehenengo txapelduna, baina Janire aipatzekoa da ere momentuz tituloa zeurea dela. Bai, nik jazkinan zirkuito hori irua dizigazio, eta orduan urte hontan zan disfrutatzea, kompetiziko ritmoa hartzea, porque hemendik abuztura ia ez dago txapelketaik, orduan ritmoa nahi nun mantendu, eta gero aparte, azkenean top 2 mundiala dijoa, eta hori zan ere objektiboa. Almenos zirkuituan lehenengo 2etan gatzia, da, abera mundiala egun. 3 aldiz irabazi dozu Europako junior txapelketa, eta aurrek urtean munduko txapelketara joan zinen, ez? Zelako esperientzia izan zen hori? Nire ustez, kriston esperientzia izan zen. Azkenean nik, munduko txapelketa ju naiz, Izakoa, baina guztiz desberdina da, porque Izako antzoaz ekipo batekin, Espainiko guztiagoaz, kriston ambientia dago, eta antzoaz, azkenean individualki, orduan zan zuze berrian deretzat, baina ikasteko da nire ustez onena. Ze irakaspen emango zenioke aizpa txikiari? Nik uste bideo oso honetik, azkenean bere bigarren juniorra irabazi Marroko zen, eta ondele pausua segitzen, igual hasta hobeto, baina nik uste dijoan bezala oso ondo dijoa, mentalki oso ondo da, eta nik uste que va muy bien. Zer dinozuzuk, Anete? Jarirei? Esan duenari buruz. Azkenean Jarirek itegun lan guztia gero resultatutan ikustea, nik asko zelan gutxi joitet, asko zekio kostatzen zait, igual entrenatzea daola, eta Janire beti egun guztia fokus dago, ureta 3 aldiz hartzen geho jima, eta orduan bideo hori hartuta azkenean geho resultatuak ikusten jungo ja. Naiz eta guain igual gutxi ikusi, aurreo gehiago ikusi gehiago. Bidea ireki dizu, hala ere aurten 2 batera egingo duzue zirkuito guztia. Hori aizpentzako ametsa? Nik, gure amak esateu lehenengoa, beha da lehenengoa esaten, bere ametsa dela 2 final batean, eta irabazi berduna, baina 2 finalian egotia da, aurten, txapelketa honetan oportunidade bazioan, baina, ez zan lortu. Baina amak esateu, niretzako nire ametsa da, nire lortzeko zozera da, 2 finalian egotia da, eta 2 podiuman batia. Eta nire ustez bai, nik ustetan etekin final bat egotia, igual kozitzetan behak irabaztia. Berekin konpartitzea final bat nire ustez kizuen izan. Aipatzekoa da aizpak zaretela, badituzuela bebai nebak, etxean bikiak direlako, surfean ibiltzen dira bebai haiek edo? Leno, Julen da, enaitz eta Julen txiki jo. Bost minutu txikerrago.
Baina, Julen, naizun federau da, naizun txapelketa batzukin, Euskal Surfeko txapelketa, baina amak ere ez etzu nahi asko sartzia hor, zeba, ja bikin suficiente. Aski ez. Nahiko. Azkenean surfa gaztu asko handia da, denbora galtzea handia da nik uste amak nahiko dakala bilekin, como para meter otros dos. Osea, ez dugu ematen hainbesteako. Eta aurten zuen helburua munduko txapelketa horretara batera joatea da? Neria bai. Anetzen ez dakit, neria bai. Ondo, batera esan dozue, beraz, argi dago. Niretzako horik iztun inspirentia izango zen. A ber, lehen urtean behar etorri zen Kalifornian nahi apoiatzea, baina ez da berdina apoiatzea, lehen urtean azkenengo probatikan galdu nun nik postua juteko. Osa, nirugarren gau nintzen, eta lehenengo bila jute zian, eta jari lehen aintzun. Finalian, justo goden Azorezeko finalian da, goden finalian nire da beste frantzez bat, eta nola zan, justo goden, lau ginen finalian, batek etzun zer jokatzen, eta beste irurak dana jokatzen denun. Anetek zirkuitua etzun jokatzen, oza, inbertzun irabazidanik laugarren, eta gero bestiak irabazte bazun. Eta anete irugarren gatze bazan, beha gatzean bigarren. Eta justo hori gertatu zen. Baina bidez, anetek bigarren gatze bazan edo lehenengo, ginean lehenengo da bigarren. Nola sartu zan surfa zeuen etxera? Nire gatik sartu zen, ni txikian nintzanean lagunekin ondartzan aspertu ite ginen, osea, ez genekagun... Itxurunen edo... Itxurunen, ez genekagun ze eginik da, esan genuen. Gurasoak esan zuen, surfeko klaseta puntoko izugu. Eta bueno... Zelako erabakia, 5-6 urte genezkagun, osea, udaran ez erriteko, aztian klase bat bi, eta nola esango egun ez ez. Eta hori, enginun udara bat 5 ginen, 5-6. Udara bat ingenun, behaiek lagaintzuen, hanik urren udaran, guztau entzean, da esan hon, segitu ingoet. Osea, beste udara bat ingoet, eta inun 3. udara uste, eta jazin nintzen Zumaiko klubian, era una locura eso, egunero monitore diferente bat, baina honi guztuak, ez duen guztuak, gero hasi nintzen Zumaian beste batekin, da gero ja zautza bialdu zaten. Beraz, zuri Anete Icepack ireki zizun bide hori? Gu familia ez dakau surfista, ez da zerrez. Ez dago inor familian? Inor. Ez lehen guzurik ez ezebez? Zero. Ja nire hasi izan surfeatzen, orduan, zanti guztau bintitaiola, da probatzeko, da bai guztau bintitaioan. Gustatu. Ona. Eta, Zumaia tarrak zarie, bertan ikasi dozue surfean, bertako ondartza bada bodyboarderren munduan ezaguna, segatik da, olatuaren gatik edo... Zer uste dozue olatuan forma batik, zebazkenian surfean, txapelketa itea bodyboardekoa Zumaian, eta olatuan formazia da, como bi olatu bezala konjuntatzea, eta orduan ez dakazu denbora asko ere ez maniobra iteko. Triangelu bat da. Da, triangelu bat, o hasia intezula maniobra, o maniobra bat. Orduan nik uste bodyboardentzako egokiago dela. Gero surfista oso nakatea. Jeregi, Josu Alcantara, nik uste baten bat gehiago badaola, baina hori berez normalian bodyboardentzako egokio da. Txapelketa mundura bueltatuko gara, nire aurten zure azken junior zirkuitoa da, ez? Ez, beste bidezkat. Beste bidezkat? Ez hori surfean aldatu egin da. COVID-eko urtia da gero, 2020 eta gero, 2021, hemen sortzi izango handikan, baina 2022ko urtia, horreontian 2 urte jende askok galdu intzula bere juniorreko azkenengo 2 urtiak edo, eta... Talusatu egin dute. Talusatu egin dute. Baina betirako edo... 20 urtera jarri. Ez dakik gumain. Ez da zer ofiziala, nik uste aldatu nahi aldatuko guela, baina nik uste ez dut aldatuko. Orduan... Nengo zu zerreo. Bai, nerez nik lehen urtean 3. aldiz irabazita gero objektiboa jarri nun de Challengers. Justo Azorezen oso ondo nijoan rankinean, 5. nijoan, Azorezeko txapelketa kanzela bintzan, eta aurten 2 txapelketa zeuden da nire helburua zen, txapelketa ondo itia da Challengers eta klasifikatzea, baina ez da izan, da orduan esan, jake aukera hori ez da katen, da ez neten Challengers eta jun, beste plan bat ingo, eta beste plana izan zen, ja, de cabeza, Mundial Junior. Orduan esan, hori da zure helburua. Hori da nire helburua. Orduan esan, hortako juniorak inberritut. Me jode, muchísimo. Beste urte bat hor, baina azkenean
pentsatze bat, kiston aukera mundialean egotea. Orduan, ondo. Gaina eske hori, aipatzeko da, surfinean, 20 urtera arte orain, juniorra zara, ez? Beste kirol askotan, 18 arte, 19, eta... Baina, rarua da, porque gero zu Espainikoan, adibidez nahi, bada nire azkenen urtea Isa junior esango zana, baina gero pentsatzu esatezu, ostras, beste 2 urte dazkat, beste World mundialea egiteko. Orduan pixkat, jendeak ulertzeko da oso liboa. Claro, bai. Oso gazteak zarete, baina zenbat txapelketa egin dituzue? Badaukazue zenbatuta? Zeitzela, hemen gaude 16 eta 18ko bineskekin, baina zuen ibilbidea da itzela. Bai, txikitatik, ikas txikiak, bai, bakion da danetan egon geha. Nik adibidez, zaharrena dakaten memoria da 10 urtekin Espainiko txapelketa irabazi nula, eta hori baino netio egin ditun txapelketak. Así que nik uste 8 urtekin ni hasi nintzela, zu igual, ere bai, antzeko, porque nik 8 nezkanean zuk 6, 7, bai, antzeko. Ez dakit, nik uste ezin dela kontau. Eta gurasoek egindako esfortzua bai, ez? Ondartza, astero edo astebururo. Eta egunero. Azkenean guk izton zurtiak hau, ama 100% guri dedikauta daoela, guri da, beste bian nahiei, eta izton zurtiak hau, porque danea gurekin etortzea, danea apoia goitegu, aitak, aldan hain berdu, ezin dugu, eta distantziz apoiatzegu, baina gertu da honean txapelketa bat beti dago gurekin, da izton zurtiak hau horrekin. Ikasketekin, zen moduz, moldatzen zarete, neskak? Ni... A ver, bidaian naunean ez dezerre egiten, porque... Baina distantzia, eskola distantzian zagoz, edo... Ez, presentzial, da aurren gurtian bai batxillerkoa presentzialengoet, porque hau hasi izan distantzia egiten, baino... Ezken, nahi gertabite dana, debatxelauko azkenen gurtian ni getxo atorrentzan bizitza, basketimeko proiektura, eta hor ja asko galdu non. Hor ja... Kiston nota gatatzen ditun, baina atorrentzan honera bizitzea da, ja... Se me fue toda la olla. Eta esan, ateaet, zaiatuko naiz batxillerra distantziz, porque claro, Bilbon bizi nintzen presentzial, nik Bilbon bizi nintzen de lunes a viernes. Orduan, etzin ematen presentzialiteko esan, pasiko naiz distantziz, da abez nola moldatzen nahi zen. Da, ezin nintzen, da, ni ondo, ni goguakin tal, baina azterketak iteko momentuan etzizkaten azterketak aldatzen. Da, hilabetik kanpoan neon. Hezkuntza sistema ez dago prestatuta, ez? Nik uste ez da hola bate preparatuta. Nire sumaiko eskolan asko lagundu jate, porque, azkenian beti da nik egon eskola hortan. Ez da, lehenotio bai kirolari batzuk egon zian. Ez ginean lehenengo kirolariak, eta esan ziaten, distantziko eskola hortan, azkenean kirolari pia pasadiala, ike, jo creo que nazkatuta guain gaurrek bat egiteu, bihar beste batek, nik uste nazkatuta bukatu zuela, eta erantzien baitu, ezin da azterketaik aldatu, eta guain nik 16 urte azkat, 100% dedikako nahi surfea, da, si me funciona bien, si no, ya are. Beraz, Janirek baztertu ditu ikasketak, zu ordea oraindik ere... Bai, ni jarraitu ingoet, baina nik bai parte batetikan, zati batetikan jarraitu ingoet, zeba, Janire igual, goguazka da, en plan, igual, baki, en plan, rutina bat jartzen da, baki, esate bau, bihar 8etan ez nago nahi zure eta juteko, jo ningo bala. Zuri zaizu bertatzen. Ni bakiten naizela jungo, orduan nahioet eskola jun, eta aurrera hau, que on horretxian gauizoko 11 arte, igual mobiakin, eta geureta jun. Alperra alda, hau. Bai, bada. Nire banaiz alperra, baina nik adibidez badakit rutina jartzen zan, adibidez egunero goizeko 8etan uretan, ite 8etatik 10 normalian 10 gymea juten naiz. Zorrotza zara. Disiplina bat behar da, surfaren mundu honetan, disiplina bat behar da. Bai, batez ere ez bazu, nik ulertzetan eten kasuan ikasteula, ezin duzu disiplina bat toki, itezu behar egiteu 8etatik ordu eta eskola, eta gero, igual, azterketa badaka, burrengo egunean, ezin du kiston ordu pila sartu, baina nik, enun permitituko ez ikasi, da gainera zeuki disiplina bat. Nik hori, nik eta etxean etxetena hori gutzen ere. Berbain daigun apurtxu bat, berbain dezagun zuen egunerotasunaren horren inguruan. Zer egiten duzu, altxatu egiten zaretenean?
eguneroko horretan, ze motatako pausoa jarraitzen dituzue? Imaginatzen dut, altxatu, dutxa bat hartu, entrenatzera joan edo zein da. Anete. Bakoitza berea, izango du, Anetek bota dezala denago. A ber, ni esnatzen naiz, jute naiz eskola, 6 ordu gote naiz, da geho atea, normalian baino batin, da geho jimea, o jimea bakarrikan zekat, aztertetan. Honek parre egiten du, gezurra. Egia da, behak, behak, karo, azkenean ezin du joan egunero jimea, porque ez daka, hori eskolan, ezin du egunero ordu bete, ordu terdi galdu, porque ez dela, batez ere neguan, gero ez daka surfeatzeko demoraik. Orduan behak... Argi orduak ez dagoz, ez? Neguan ez. Orduan, eta batez ere, netzako ez dela ikasten, baina behak 6 orduen berdura eskolan ez. Orduan, entrena horiekin, doztu zuen, ingo zula azte artea ostegun, aztero, hori bi egun aztean. Nei adibidez... Osa, lehentasuna surfari, ematen, ez? Hori beti. Plusa bezala, jima, como un plus. Eta hori... Ez duzu asko guztoko, ez? A ver, es que... Gustoko ez, porque zea jute naiz, itzeitea bezala jute naiz. Itzegitea. Baina, bueno, es que ondo pasatet orduan bai. Bertan, Zumaiara jaten zari, edo... Zautan, aman, jutea. Aman. Beraz, entrenatzaile zehatz batekin egiten dozu, ez? Zeran da mundu hau, entrenatzaileen mundua. Asko aldatu dozue, oraindik asteak zaria, baina... Ni guain ez dakat ere entrenadore bat fijoa. Dakat pixkat entrenatet Patrick Floresekin, zea frantzes bat. Eta geho txapelketak da nire amakin jute naiz. Eta hori, nik. Eta zu onamak ez duela surfina ikusi zuok surfera sartu arte, zelan egiten du paper hau? Azkenean urte asko dira, oza, pentsatu diala 12-13 urte, da nik uste pixkanaka ikasten jundala gu bezala, bidean egongan entrenadore guztiak asko erakutzi jo, adibidez batez ere Julen Lasak, oza, Julen Lasan beti daniko laguna da, oza, azkenean adin berdineko dira da, eta beti danik ezagutzea, da Julen Lasak asko daki da. Ekarriko dugu podcast honetara, Julen. Seguro, etorriko. Eta hori, nik uste pixkanaka ikasten jundala, azkenean, hori, 12-13 urte dira da, nik uste ikasten toa zela. Oso gora da, baina, pero ba. Gogorra zentzutan? Muy estricta. Bueno, behadakan metodua da ordu asko sartu, oza, behak ez, eta guk etxean dakan metodua da lana, oza, behak buruan daka, gero eta lan gehiago, gero eta resultado gehiago da, gero eta mejoria gehiago, eta nik uste, hori, oso gorra, anetek ezain beste, porque anetek pixka por libre, baina nik zon ordu pila sartu ditu. Baina kalitatea ere badago hemen. Bai. Osa, anetek... Anete, podcasta hasi denetik kritika baino zituzu jaso, Ez. Defendatu zure burua, bai. A ver, nire amake bai, honaka, txapelketetan da ez digu presioa sartzen. Asko da, egun normaletan entrena unoske, baina gero txapelketa egunian ja galtze badeu, oso zegaskite badeu, ez digu ere ez ezer esango. Urrengo egunean, entrenau gehiago da, ikasi da, ja. Horri buruz hitz egiten, nola egiten diezue aurre baitzaz bidei edo porrotei? Bueno, ikusten izan gara bi pertsona ez deula asko galdu. Guandik, oza, eukide, suerte hori duke, baina besta batik ez da suertia, porque guain, ni adibidez guain pila bat galtzen hasi naiz, eta ez dakit nola eraman... Ez hau deututa galtzea. Hoi da, ohituta galtzea, orduan ez dakit nola eraman manga bat galtzetenian. Baina, bueno, nik uste pixkanak ni behintzat, tanet ez dakit, mejoratzen nahi naiz, eta gero eta goetu eramatet. Egia da momentuan bakizton... Eta lan nola ikasten da? Galtzen, nik adibidez psikologoa dakat, eta berekin. Osea, nik uste, ohitu gabezela irabaltzen, nik uste ohitu berdeula galtzen, porque surfian askoz gehiago galdutuko zu irabazte beruzuna baino, orduan ni behintzat ohitzen. Importante alda psikologoaren papera? Goi mailarako kirolari batentzako? Bai, azkenian, jarri entrenadoriak esaten bezala, manga bat arazoak zea dira. Beak esateu problema, solución, no hay otra. Osea, azkenean 20 minutu dazkazu, todos son problemas. Osea, danak arazoa dira, porque olatuak ez diko errau. Bestiak 8 bat indu, prioridadea galduet. Orduan, ni aurten hasi nahi psikologoakin, eta, nire entrenatzaileare psikologoa da, osea, bi gauza egite ditu. Baina, nire irakutzi, osea, adibidez,
Anetek dakakiztun suertia, mentalki, que está super arriba. Osea, egia da. Osea, zuk... Oreka oso ona da zuenet. Konfiantza da, kaberegan. Osea, nahi hori falta zait. Osea, ez anetek, hori, baztitu orduak sartzen, ez ditu entrenatzeu, baina ez nik entrenatzeten bezala, baina nik uste nola mentalki, beretzat dana dela. Zergatik dino hori. Nik uste, txapelketa jutena izenean nik ere ez dut jartzen presioa asko nire buruan. Jutena txapelketa pentsatzen, galtze bat ez da zer gardauko, konfia honetaz, bakit alkoetela hain, eta gehiago positibo gehiago naiz, janire negatiboa gola. Eta orduan hori, konfiantzak gutxi eukitzea iteizu. Gero, aipatzekoa da, niri behin, surfean topera dabilen aita, tipo baten aitak komentatu zidan, gazteak basaretela kesito baten moduan, gaztatxo baten moduan, ez? Edo gazta handi baten moduan, eta behar dituzu gaztatxo guztiak eukin, ez? Lagunak, kirolan ona izatea, ikasketak. Zuoi, uste dozue falta zaizuela zeo zer? Gaztatxoren bat falta zaizuela hor gazta zati potol horretan? Ze zuen bizitza ez da gazte normal baten bizitza. Nik izan zurtiak nire lagunak, eukiztu debatxarte egunero ikuste ginean, baina justo hori bain biajatzen ezin azela, enezila behaekin ikasten nahi. Kiston zurtiakat beti daula hor niretzako, kiston lagunena askat, eta egoten aizen, behaekin egoten aizenean, ez como egunero ikuste gala, haniko ergin kiston zurtiakat. Eta gero hori, familiak kiston dakau, nik ekipoa dakat, da ekiportan nik kiston ondago, anete ez dago ekipoan, baina azkenean da, nirekin niongo bazen bezala, porque txapelketan egun osoak gurekin dago, danak ezagutze geha, orduan nik uste oso esku honetan gaudela, ni behintzat, eta zure bai. Bai, nik Zumaian da dautena izenean bai askotan saiatzen naiz lagunekin da ateatzia, zeba ez nahi dere ez regalazioa dana galdu. Gaina nahi ateatzia gehiago gustatzea ditia, nire baino. Baina, bai, nik ondo. Parranda salea zara, nete. Piskat. Oindik gaztea zara. Beraz, denbora dago. Gero, errepara diezaiogun bebai, babeslei. Zeuentzako, importantea da dirua izatea batez ere zirkuito osoa egiteko, Roxy taldean zaudete, ez dakit, pozik, gehiago espero dozue. Nik uste, horrekin ekiztun zurtiak hau, porque Roxyk beti da nik lagundu dugu. Gazte hasi zineten. Biak batera edo zu izan zinen lehenengo? Urte erdiko diferentzia. Nik uste eta 10 urtekin hasi nintzala, aritzaran buru asko lagundu zin. Nik aritzaran buru txapelketa irabazi nuen. Como que nire etaz fijau zan da, behar nola kuiken dago, azkenean berdina da. Esantzun ume bat dago neska Zumaiarrean, no seke, eta orduan, hori, batezun interesa bentziala, eta ja laguntzen hasi zian. Eta gero, pixkanaka anetez hartu zuen, eta gero, urtiak, gero eta gehiago, gero eta relazio biagoa, gero eta dana. Gaina, Roxyk asko gauza honazka, igual, Osegorreko txapelketa zehonean zetekoa, deitu iteziguen, etorri, geho, afai bat, Estefani Gilmorrekin da danakin. Ordan Roxyk bai... Taldea egiten du, ez? Bai, asko, eta bidaia asko iteiteu Roxykin, Suiza 3 aldiz jungea ja, geho Portugalea... Alaia beira, ez? Eta zuk irabazi zenuen txapelketa edo... Bai, txapelketa izan zen, Roxyk gonbidatu ziguna, nik egon neon piztina hortan, baina egon inoiz lehiatu, eta esperientzia hona izan zen. Anete gorra jarritzen, baina bai. Eta zenbotatako bideiak egiten dituzu Roxyrekin? Olatu igeri lekuarena ondo, baina ez dakite kanpora atera zarete, lehenago Olaia eta biok super txikiak gazteak ginenian, oraindik ere gazteak garan noski, baina umemoko, egia da, kakanarro batzuk ginenian, gu horitzen gara Young Guns eta goratzen film mitiko hori. Film mitikoak. Joaten ziren barku batera, Maldivasera, talde guztia, hori erreala da edo ja ez da egiten? Roxyk bentat guain ja hori ez du egiten, nik Roxykin nindeten gauzi bakarra izan dira hori txapelketa, adibidez anetek esan du bezala, Osegorren txapelketa badago deitu idezi zuen, Portugaleko supertubosoko CTA-are eraman zegoen, eta nik gero jaindetena ja,
tipo, de fotos, modelo, adibidez lehen urtean dokumentala grabatu genuen, eta nik hori, gero bai, alaia behiraia hiru aldiz naiz behaiekin, baina bestela, nik uste mazke biagiakin, behaien lema dela, Europan adibidez grupoak hau da, guaina zigea astero bi entrenamentu egiten dana batea, banetek esan du mesela Patrick Floresekin. Roxy jartzeu, entrenadoria da, beak, bai, Roxyk nahi du ikusia ber nola egian evoluzionatzen. Jutea zea Matias Malem Roxyko managerra, eta guri ikustea da hori oso ona da, apoia hoitegu, eta hori. Astean bi? Bai, normalean. Bat bi, bai. Eta non? Oso gorren. Oso gorren. Depende ze kondizio dema playa bat, bestia, baina oso gorren. Eta sare sozialekin, zer moduz? Oso gaizki. Gaizki? Osa, gaizki ez, guri exigitu dutegu, kontratuan dakau... Bai, osa, badator, eta... Bai, kontratuan dakau hilabatian 4 post, eta egunero histori bat. Eta betetzen zue? Egunero histori bat, marka... Non marka ikusten den, zure bizitza. Nik ez, historiana bai, baina postana ez. Nik, osa, hilabete bat asko baietz, baina beste asko ez. Osa, nahi, esketzait, ateatzen kontenidua kreatzea. Osa, ez como, amak esateik, hartu mauia, atea fotoa, salmamesei, ez. Osa, nahi eta ateatzen... Hombre, real sale batek ez du, hori aterako salmamesei, baina... Ez, baina, esaten justo salmamesei sortzu dalako, osa, ez, atea, badibez, lenguan Donostira junetan da, atea Donostiri fotoa, ama, ez, eske, no me sale, o sea, ni nahi surfista Instagrameako. O sea, nik hori pentsate da, bueno, si tengo que hacer, pues porque me dice el contrato, ininberdet, baino... Eta zure kasuan, Anete? Bai, berdina exigitei, baino... Ez detiten, baino... A ber, saiatzen nahi zitea, baino eske etzaitateatzen ere ez, oza... Enaiz juten igual leku batea da ikustet zoze polita esatet buga jarriko dut, eske etzaitateatzen. Eta, sare sozialen kontu hori, bakarrik emakumezkoei, neskei, edo Team Rider guztiei exigitzen dieten kontu bat da? Nik uste dala... Kontratuaren arabera izan da. Kontratuaren arabera. Kontratuaren arabera, ja hemen kontratua gazula exigitu itezue, baina nik uste nik adibidez enekanean kontratua, era libre. Osa, nahi nuen gotzen nuen, hilabetean post bat, hilabete bat ezerrego gabe. Osa, nik uste ja behin kontratua da gazunean, azteala. Kontratua, ja zerio, Roxyk kontuan azdizunean, hor ja bai. Bai, ja talde barruan zaude, ez. Beste gai bat aterako dut Maira, zuok Euskal Surfaren etorkizuna zarete, ez? Gaur egun asko ikusten zaituztegu txapelketetan, baina berez etorkizuna zarete. Zer eskatuko zeniokete Euskal Surf kulturan barne gauden hoi? Bai, eta gobernuei erakundei badaukazue zeo zer? Nik uste, justo Euskal Herrian suerte asko suerte handia dela, porque daude parte askotatik iritzea egigu laguntzak. Hori, dago basketim, dago guk, nik Gipuzkoan por ser talento, ez dakit zer nahi zen exactamente, baina lagundu iteate, eta gero urtean dago Euskal Gobernuak iteo, zuk faktura, ez dakit zer egiten exactamente, zuk faktura danak presentatiruzu, diru kopurua ematizue. Nik uste, justo Euskal Herrian kiston laguntza da kaula. Osa, obviamente beti gehiago nahi dugu, beti gutxi betzera dugu, baina... Baina, geho bai beste surflariak eta itzein da... Konparatuta, hori da, zuok egunean zehar txapelketetan zaudeten gazteokin, aldea dago? Frantzesekin da, bai, badago. Behaiek ez dazkai laguntzak, behaiek dena igual bere poltsikotikan jartzeue, guk laguntza gehiago dazkau, bai baino. Eta ikasketetan adibidez? Entzunda dago, ez Portugalen adibidez, hobeto moldatzen direla kirolariak ikasketekin. Bai, eskola zehazka, espeziala dazka, adibidez, Portugaleko federazioak baka zea bat, alto de rendimientoko edifizioa da hor juteia ikastea, no seke, haino guk ez daka hori, no? Ez, nire adibidez frantzesen kasuan badakit, frantzesak askoz laguntza gehiago dakaela, oza, nik nire adeko kinda hitzein da, zateate, nik da nantxetik itet, zateat, nola? Zateate, ez dakit, eskola, hori, antek esan du bezala, errastasun gehiago dute. Nik uste, egia da igual, Frantzian da kirolak kiston maia da, gana, adibidez, baino olimpiadak ordia. Bueno, baina gurea ere bai. Hemen dago eredu, zuok biok junior txapelketetan supergora, gero dago Nadia, baina hori izan liteke be bai, eta nik uste
aipatzekoa dela ebe bai, hemen oso txikitatik badaukagola oinarri potolo bat. Bizkaiko Surf Federazio gentiari da hor ikastxikiak bultzatzen, Gipuzkoako Surf Federazioa ebe bai, eta gero ja Euskal Herriko Surf Federazio horretara egiten duzu salto. Osea, eta hor badago ebe bai nik uste dut sare bat edo oinarri potente bat eta seguentzako hori ebe bai ez dakit, importantea da, garrantzitsua da. Nire ustez, igual ikasketetan ez dakabain beste laguntza, baina zuk esan dezun atal hortan kiston laguntza da, gau. Nik ez dut uste, igual guain bai, Portugalen adibidez, guain arte de surfa, bai, pasan, baina guain ba hori, ba, Kika bezalko munduko txapelduna, Teresa ikastitzete, eta nik uste, mejoratzen dijoala, baina guk kiston zurte okido. Osa, netek esan du mesela leheno, 7 urtekin ikastxekila egiten egina. Osa, Neskak, super gustora gaude, baina aurre egin behar dugu. Aurrera. Bueno, aurton sartu dugu hemen podcastean Fast Answer Quiz deitu edo testa, erantzun azkarreko testa bat. Eta, bueno, helburua da apurtxo bat hitz bakar batekin erantzutea edo alik eta azkarren. Orduan hasiko gara ondo. Osea, guretzako erantzunik importanteena da hurrengoa. Txisa egiten duzuen obrenoan. bai, claro. Aldatu beharko diogu izena podcastari. Bai. Osea, ja ez da izango leide, izango da txisa egiten duzu trajean. Ez que nik uste, ez behar txisa egiten trajean ez zela surfista. Osa, ez dakit, osa, neguan, kiston txixa horiak asunean zingo, osea, ateak kiston hotzea da txixain. Gaina, egin bar dozu. Gaina eta 3 ordu askotan depende. Ematen baditu zuretan, edo gehiago. Neguan, depende eguna, eskertuko dozu. Bai. Bero pixket. Txixa bakarrik, Ez, oia, txixa bakarrik. Txixa bakarrik. Zuke baita ez? Vale, eskerra laskuin. Esker. Nei igual dit. A ver, nei esate bai azu eskerra o eskubi biak kalidade berdina balimakade igual dit. Olatu bat? Horrua. Horrua. Nik horrua esan berru. Surflari bat? Anete. Ona. ¡Qué bonita! Ona. Ez sentitu presiba, Ez sentitu presiba. Estefani Gilmore, ez da hit. Zergatik ganete? Ez dakit, nire mundu ondakat, niretzako azkenean, nahi zutan baino txiki izan inspirazioa da. Aurtengo munduko txapelduna? Neska o bilak? Biak. Medina Moli Piklu. Nik Medina eta... nik Estefanina ez berri izate, baina ez da gitzen esangoan. Bueno, baina munduko txapeldunak txapelketa batean sorraziko dira, orduan... Bueno, iritsi behar dira, bost, baina, bueno. Surfean bizi izan dozuen momenturik zirraragarriena. Lehen urtean Europo gaira baso denunean, nik uste ez genuen historia, baina kiston esperientzia izan zen, eta gero aparte, justo lehen urtean ebai Europoa joan noti Jeffries behien nintzen, da aleta batiko izan genuen y salimos pitando. Bertan, Oso gazki pasa den. Olai eta biok ere ikusi genuen bizi izan dugu hori. Nik oso gazki pasatzen. Enun loen gauian. Hombre, Jeffriesen ikustea ez da berdina zure ondartzean ikustea. Nik deban ikusi non. Inorrek ez da sinisten. Guk ikusi dugu, orain dela gutxi. Nik deba, oen dela 2 urte, inorrek ez da sinisten. Guk ikusi genuen. Ez, izan zen, behak ikusi zuen erredeta, da derbente, nete, atleta bat ikusi. Eta hortik 3 egunetan notiziat. A ber, egia esan behar dugu bai, eta uretan egaluze baten atleta ikusita ere. Osea, bai. Vale, surflaria ez bazina, ze izango zinake? Anete? Nahi asko, eskila egitea guztoko zitzean asko. Eskia? Bai, asko, asko juten, zera ez dagat denboa, baina juten nahi zen bakoitzean denbo guztian hor nago. Osea, pistatik asko gustatzen zait eskila egitea. Horrekin bebai kontu handizibili behar zari, ez? Lesionatzeko beste kiroletan, hori nola hartzen dozu, Ni ju nintzen aurten... Zea, Zu errebeldea zara. Apurtxu bat nahi dozura egiten dozu, ez? Ju nintzen familiakin eskiatzea, ama egon zitean aste oso bat esaten, eski lesionatze bat zea, eski ikusiko zu. Bueno, etzan ezer gertan, nirean nahiat lesionau zerra. Bueno, eskerrak zu ez. Eta, jani dezu? Ez da ekit. Osa, nahi jueza izatea surfukoa menkantaria. Bai, Bai. Nero ustez, kriston ondo bizidia, oso gutxi dagoz. Bai, ez? Bai, baina surflariak baino gutxiago. Osa, bai da nik uste surf munduan sartu da, hola, nahi, baina ez da ekit. Eta ez daude emakumeak, Ez?
Hortze daukazu aukera. Marroko zen egon gehala, hori, Marroko zaino jun berde, gizton giro txarra, tal. Ikusten ditu juezak, txaloketa eguna bukatu da, danak piztinan. Jo, eke envidia. O komentarista, o lako zuzio, ez dakit. Bueno, Euskal Herrian nahi baduzu speakerra izan, deitu. Jo me junto. Deitu alosteko, bai. Egun perfektu bat. Paraizuan, surfeatzen, barko baten, bai. Hola, cosas. Ta parrandarik esan, Hori, baina barkoan gabian. Eguna esan dezu. Eguna esan dezu. Bueno, egun kompletua. Egunak baitu 24 ordu. Ona. Bueno, beste atalaira pasatu behar gara, ja. Lusatzen goaz. Bueno, podcast honetan, salaketa atal bat daukagu. Bertan, gure gonbidatuek, surfatik gehien amorratzen duten zeo zer plazaratzen dute. Beraz, zuen kasuan zer da hori? Ja, preparatuak gari. Amak zait, geho bukaeran salaketa eskatzen preparatu. Amak etzerako lanak egin ditu. Amak danak entzun ditu. Botanako asko. Gustatzen zaio, Amari? Todo esto, Toni Nadalen liburu danak irakurritu. Dana, le encanta. Bueno, etxerako lanak egin ditu zuen gatik. Esan dugu, gogatu salaketa bat eskatu duela. Preparau. Pa que no dos pillen. Bota. Igual, Europako txapelketak da ez daude Euskal Herrian, leheno zeon prozarauza da, guain ja ez dago. Da pena, azkenian etxian jolazte bazu bentajak intzoaz azkenian, bakizu nolakoa da nolatua, bakizu dana, eta apoio asko segio eskazu, familiko guztia daude ikusten, orduan, hori. Osa, ja ez zautzen dalako, sopelanan jartze bat zure. Adibidez, nero sopelanan proinu bat zure izan. Berotasun hori faltan botatzen dozuen? Ni pilot. Alkarbanatzen dozu, beraz, salaketa berbera? Bai, baina... Beste bat daukazu. Venga, bota. Mundu guztiak esate guk, nola esatea, pelo... Tintaua. Pelo tintaua da, kaula. Bueno, Bueno, baina da surflariaren ulea. Baina surfean ibiltzen... Anderri ere esaten diote, Ni horrek ez duz nizten naturala gehala. Osa, ez da naturala, ni berez... Ur oxigenatu eta... Bai, ni berez medio morrea naiz. Osa... Baina hori da, hau da, kresalan gaitik, edo zer. Eta eguzkia jotizia, urgazia... Baina hori... Bueno, argi geratu behar da, Bai, baina hori da... Horrelakoak bota dizkizutenek... Osea, bota dizute, surlariak ez direlako, edo sur munduaren barru. Ez eta surfan, bai. Osea, ez nahi bain Marroko zen, esan diate. Nik guztet Marroko zuak brometan zala baino. Nahi horrekin bromeatzia etxe gustatzen. Bueno, hori. Harri. Salaketa politak. Eta ja, bukatzeko kanta bat. Bizarete, beraz. Bizazuk. Nik esan dut, hori ere probatu karri dugu, nik esan dut Zumaiko Santelmoko himnua. Festetako himnua. Baina hori entzuten dozu txapelketak baino lehenago edo? Eta tamborra da bai edo hori ez? Ez, baina gure bihotzean da beti. Nik bera esan dut, kanta, bera. Zelan, abestu, burbuen? Porque azkenian Zumaiai gogatzeit beti izanten motan da jarriteue. Noiz dira Santelmoak? Pasadia. Izan dira, ja. Que pena. Ona. Ni gaina kanpoen egon, naiz? Así que... justo azken egunean alko non joma esan honez, lehen gaita. Bueno, jarriko dugu himnoa edo ere zerkia. Eta, neskak, mi esker gurekin egotearren, sorte itzela, opa dizuegu urrengo txapelketetarako, eta, hemen itxarongo zaituztegu beste txapelketa askorekin, ez? Hori da, eta titulo gehiagorekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Mi esker.